Ekainarekin kurtsoen, ikasturteen eta tailerren amaiera ailegatuko da edo ailegatu egin da, baina mindfulnessen kasuan etengabeko ikasgaia izan beharko litzateke gure bizitzan. Gaur Pablo Lasarekin egongo gara, kolaboratzailea da eta ongetorria emango diogu. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Zer moduz? Ondo. Ondo. Bai, gainera erretiro bat izan zenuen orain dela gutxi, ez? Bai, duela 2 asteburu edo bat 2-3, ekainak bat 2-3. Bai, erretiro bat egon ginen oso gustora. Zuk antolatutako lehendabizikoa? Bai, nik erretirotan ibili naiz, baina ikasleak eta esaten zidaten, mindfulnessko taldekoek aizu, zeatik ez duzu erretiro bat egiten ez dakiz zer, eta gauza serioagoa dieta. Azkenean, venga, aurrea eta egin duen eta oso ondo. Hori, baina erretiro bat egitea ez da, mindfulnessa egiten da erretiroetan edo zertan datza erretiro bat? Bueno, ezberdintzeko bat edo bestea, esan dezakegu mindfulness dagoela dago enfokatuta ongi izatea. Eta erretiro batean ja sartzen zea, meditazio gauzekin, garapenarekin, el despertar, beste kontzeptu batzuta sartzen zea, ez? Orduan serioago eta sakonagoak dira, ez? Eta, klaro, erretiro batean, zurekin elkartzen zea, oso utxunean, gordinik zurekin elkartzen zea, eta eserita ere ordu desente eman behar dira, eta sufritu egiten da. Sufritu onerako, zeren bukatzen denean denak pozi bukatzeu, baina beste gauza bada. Bai, mindfulness hagun gizatea daukigu hor medio, Egiten dute mindfulness erretiroak eta deitzen diote, eta nik ere izen hori jarri nion, baina, klaro, hor pixka bat dago, noraino nahi duzun pixka bat gogortu edo jarri gauza, gordina, izateko más laik o menos laik. Eta hontan, ondo, sakonki, egon ginen, ibili ginen. Zer egin zenuten, zehatz mehatz? Behitu, gutxi gora bera egin genitun 3 meditazio mota. Bata ulertzen duguna meditazio bezala eserita, eta hor arnasarekin eta sensazioekin vipassana deitzen dena. Vipassana birmanoa erabiltzen dut kasu hauetan. Eta hori da, deitzen duguna eserita egotea meditatzen. Eta horregun ginen, totalean 5 ordu, 6 ordu. Egunean, eserita, ez denak batea. Gero egin genuen beste meditazio bat zala oinez. Eta, klaro, Pirineotan geunden, Arizkurenen geunden, egun zoragarria ez eguzkia zegoelako, lainoak zeuden ginen, noiz behinka eguzkia atatzen zen, eta denak txas, gelditzen ginen hor, kieto paro meditatzen eguzkiarekin. Eta horre meditazioa da oinez, kostienteki, eta oso interesgarria, oso potentea izan zen. Asteburu bat ez duten borik ematen minion, jendea juntzan sartzen, eta desenten genituen olakoak, kanpoan, eta oso ondo. Eta gero hirugarrena egin genuen beste olako bat informala dielako olakoak, janari kostientea. Orduan ere oso ondo, ze jende asko sartu zen, gauza hauekin badakizu zer da, zuk osia daukezu, eta gaina erretiro batean ez duzu hitzik egiten, ez bakarrik ahoz, baizik eta gestualki eta ere etzea komunikatzen inorekin, bakarrik zaude zurekin. Orduan, klaro, daukezun demagun poza bakarra da, jan edo etzan. Eta orduan, janarian beti, agertzen da, ansietate hori, janaria da gozoa gaina, daukezun bakarra da, eta orduan proposatu nien kostienteago egiteko, eta ez erortzeko horretan proposatu nien behitu, guazen lehenengo razio bat hartzea txikitsua, dastatzen, usaitzen, ikusten, lantzen jate momentu hau, bakarrik jan egingo duzu, bestik ez jan. Ez zaude burua egingo, jan egin behar duzu. Dastatzen arekin. Eta orduan, juntzin pixkanaka sartzen eta oso berezia zan, zer bazkariak ziren, isirutasunean jendea mantxo usaitzen janaria, jaten. Batzuentzat izan zen deskubrimentu hutsa. Mindfulnessen egiten die gauza hauek, baina meditazio moduan eta txikiagoak proposatzen die. Egintzazu etxean ere bazkariren bat ez dakizer, binen hau izan zen, asteburu osoa. Orduan, sakona zan, ez? Sakona zan. Askotan hitz egiten da, oraingo momentu horretan zentratzeari buruz, eta hori zer da mindfulnessen gauza bat, meditazioaren gauza bat, bien gauza edo? Bien gauza eta lehenengo mindfulness planteatzen duela o garatzen duena 180 meditaziotik datoz.
dator. Osea, dena meditazio, mendebaldetik dator, mendebaldea, edo ekialdea, ekialdetik dator, dena. Biek dute, osea, hemen egote hori, ez? Gertatzen dara da, ezberdintzeko pixka bat, mindfulnessean gelditzen da hor egon hemen, eta ja meditazioak egon hemen, baina nola egon, impermanentzia ikusi, osea, gauza gehiago, elementu gehiago azten da sartzen, nahiz eta mindfulnessen erabili, baina ja sakonki sartzen zea elementu horietan. Biek dute. Mindfulnessa da, azkenean, ekialdetik hartutako gauza, occidental forma eman, eta psikologia positiba eta psikologia batzuek hor bat egin dutela, ez? Orduan, claro, psikologiak ematen dio, eta desarrollismoak ere ematen dio gauza, bineon, funtsean, meditazio, ekialdetik datorren meditazioa da. Denborakin, jongo da evoluzionatzen pentsatzen du, zeren guk emango diogu occidental, mendebaldeko bezalak, occidentala bezalak, emango dizkiogu gure formak, ez? Baina, bueno, horretik dabil. Eta gainera meditazio edo meditatzeko era ezberdinak daude, ez? Ez dago bakar bat... Bai. Oso ezberdinak daude, oso ezberdinak. Eta egin balin badezakegu banaketa sakon handi bat, eta gero banaketa bakoitzan sartzen dira unibertso asko, ez? Esan dezakegu batzuk lehenengo fasea izan daiteke urteak, ematen diotela garrantzia handia burua konzentratzeari, eta esaten dugunean konzentratu, esaten dugu, adibidez, mantra batekin, arnasarekin bakarrik, zenbatzen handa, arnasa, kandela bat jartzen duzula, osea, konzentratu, zure burua nahi duzu, konzentratu, lasaitzeko. Eta beste aldea da, ez gu hasten geha errealitatea ikusten, eta horrekin konzentrazioa lortuko dugu. Hau vipassana da. Guk mindfulnessen bigarren ontatik joten geha. Nahiz eta gaur egun ere beste aldetik asko gon. Ere pentsa dezakegu konzentrazio horretan arrexagoa zala lehen pentsatzea honetaz, ere monje bat joten zan monastegi batea. Eta han bizitan konzentratzeko denbora gutzea zaukan, ez? Baina guk hemen gizartean bizigea. Orduan guk lan bat egin konzentrazioaren bidez, uste dute interesgarriagoa dela, vipassanaretik hasita dela, gu ja behatu egiten dugu errealitatea. Bi mundu hor egin dezakezu, bi atala hundi, gero bakoitzean dago. Eta meditatzeko izan behar duzu edo mindfulnessean sartzeko lehendik ezakit ikastaroetara joatea behar bat da edo baldintzen artean edo edonor hasi dezake ezakit. Nola hasi daiteke norbait? Meditatzen? Bai. Lehen, normalean bat sala bat agotzen zea, o nun batia juten zanan meditadore bat zeola, ez. Gaur guzti hau mindfulnessekin hautsin da, eta oso asko plazaratu da, oso popularra egin da, ez. Hona da, nire ustetan mindfulness kurso batetik astea. Bai, zeren ikusten da zertarako balio duen. Mindfulnessa da, ejemplo bat, nun behitu hau honetarako balio du, eta ikusten du nire bizitzan aldaketa batzuk. Eta gaina, nola guk okzidente forma eman diogu, aldaketataz fijatzen gara, bitu hau, hemen, orduan zuk panoramika bat hartzen duzu. Puntz bat da, golpe bat da, eta esatezu, bai, meditatu nahi dut. Orduan, ja, jontzaitez, astero, nun batea, meditatzea. Mindfulnessekin sartzea, iruditzen zait, interesgarria, ondo. Adibidez, erretiroan, balzegoen jende berria edo... Erretiroan nik, etorri ziren, 20 bat geunden, eta etorri ziren, eta nik guztiei telefonoz da itzitirakoan zenuen, hobeto duzu, zerbait eserita egotea jakitea zer denez. Baina, agertu ziren laun euska zarauzkoak edo, zakit, nungoa ziren, giputxiak agertu ziren laun euska ez zutela inoizen meditatu. Eseri nien hasieran, eta zinen behitu, gauzat esako zuet, hemen, ez baduzu inoiz meditatu, hemen sufritu ingo duzu, desente, Osea, hau ez da txorakeri bat, hemen... Zuek erabaki, hori bai, esati zuet, bukatzen balin baduzue, bukatzen duzutenean, plazerra eta poza zuen barruan egongo da, nik hori ziurtatzen dizuet. Eta orduan bat zeude, bi esaten, guk bai, badakigu ez gu nahi dugu, beste egu, total, afalduta gero esatuten, bale, egingo dugu. Eta oso polita gontzan, zeren, sufritu zuten. Ikusten zitzaien, eserita zinen zeudera, ordenak eserita, ordu batzuk egotea eserita egotea da,
Eta bukatu zuten, besarkadak, musuka zeuden, negarri itxin lauak. Oso polita batzan, oso polita. Bai. Eta behitu, nik esaten nien, ez duenak meditatu honea ez etorri, baina, bueno, egin daiteke, bio jakin ezazu, izango da, klak bat, klak bat da. Bai, hartutako itura asko bapatean kentzea, ez? Bai, eta, bueno, mina agertzen da ere, bai, zu eserita bost ordu egon, ez zaude dituta eserita egotea, orduan, lehenengo ordu erdia, bueno, bale, lehenengo sesioa ordu beteko sesioak ziren, lehenengoa, bueno, pasadu ginen bigarrena eta hirugarrena. Orduan, meditatu baduzu, gutxinez badakizu, ostras, hemen egon behar naiz, hemen egongo naiz, ez duenak meditatu, bere buruarekin elkartzen da, buruak esaten alde mendika, zertan aizea, bueno, bakizu, gero mina handitu iten da, gero, handitu buruak handitzen du, Osea, erretiro batean zurekin topatzen zera, zurekin, jartzen diogu buru gorputzari kondizio batzutan, nun, bapatean galdetzen zera existentzia da zera, zer naiz hemen, zertan nahi hemen. Hor gertatzen da pixka bat, kakotzen artean kontraesan bat norbaitekin hitz egiten duzunean zure arazoetaz batzutan aldentzen zarelako, ez? Edo agian elkarrizketan hitz egin dezakezu zure arazoei buruz. Eta bakarrik zaudenean, erakusten dena da momentu horretan zentratzea eta gainontzeko guztia kentzea, baina aldi berean bakarrik baldin bazaude isiltasunean, zaila da kontrolatzea pentsamendu horiek, ez? Bai, bineon eske hor datza gakoa. Gakoa gaina ez da, denak daukagu, ez da kontrolatzea pentsamendu horiek. Pentsamendu horiei hainbeste kasu ez egitea. Osea, pentsamenduak agertuko dira, zure minak agertuko dira, zure beldurrak agertuko dira, zu gertatu zaizuna, eze arazoak dituzu, zein gauza agertzen da hor. Zure lana zein da, zure lana da ikustea hori gauza bat agertu eta desagertzen den gauza bat bezala. Ez implikatzea, ez identifikatzea horiekin. Hori da zure lana, klaro. Lana asko inbar da, gauza suertatzeko eta gertatzeko. Asko esatute, ez poner la mente en blanco, ez mindfulnessa, meditazio vipassana, ez da jartzea la mente en blanco. Lehenengo gauza topatzen zarenekin da, ikustea, ostras, nire burua nahi duen nahi jeno. Bera egiten nahi duena, nik ez diot egitzen, bera ezin da gelditu. Baia. Eta orduan ez da esatea, kendu hortikan, ba ez, begiratu nola ezin duzun gidatu. Beatu, ikusi, ezin duzu. Eta orduan, behatze horretan lasaitasunarekin ze gertatzen da, burua lasaitzen juten da. Azte animazioa esaten buruari, geldi. Malo ez guaz inoa, ze burua indarra ematen diozu ezintasun horrei, ez? Baina azte animazioa behatzen, pixkanaka burua lasaitzen juten da. Eta orduan, asteburu bateko esperientzia izan zen, eta aldaketak ikusi ziren adibidez hasi berri horietan. Bai, eta beste guztiengan, bai, esperientzia oso. Beitu, erretiro bat da, benetan, droga naturala. Osasuntsua. Bai, hola da. Osea, fuertea da. Osea, gauza gertatzen dira. Zuk zurekin elkartzen zera ez pixka bat. Eta ez hitz egin duzulako pixka bat, ez. Ostras, hemen gaude. Bai, oso, eta gordun zuk hori gainditzea eta pasatzea eta dena, ja bakarrik, adibidez, isiltasunean sartzea, da beste mundu bat. Eta ez da isiltasun bakarrik ahotsa gestualare bai. Zuk ez komunikatzea ondoan daukezunarekin, ezertaz, jaten ari zara eta ezakit, nire platarekin dago, eta zu horrean zaude zure platarekin, eta nik horrek ematen dizu punto lasaitasun pake bat. Ez gaude gizartean beti gauzak esan eta egin behar direla. Edo zuk nahi duzulako ondo gelditu, edo nahi duzulako horrei esan bera ondo gelditzeko, edo kamelatzeko, edo beti gaude kontraesa eta horrei ez da begiratu, beti gaude borroka hauetan, gure egoa, gure izaera, eta hortxe da bilez. Eta erretiro batean guzti hori, pum, tak, lege bezala, hau desagertzen da, pan, orduan zuzartzen zera eta ostras, horreia, gero konturatzen zera zure burua, jotak edabile gora da bera, ezin gelditu. Gero zure minak hor daudela eta ostras, mina daukat, eta mina, eta gora, eta moitu gara ez pixka bat, ez zer, eta zurekin zaude, eta klaro, azkenean esperientzia potentea da. Gurekin ez gaude dituta egotea.
gaude eskakeatzen bizitzan, eta bakarrik gaudenean, edo mobil hartzen dugu, edo telebista, edo liburu bat, edo ez gaude inoiz bakarrik gurekin. Eta erretiro batean, zurekin, zure aurrean jartzen zea, pon ispilu bat bezala, zuzarena agertzen da. Claro, horrek bakarrik zu ikustea, handitu egiten dizu, plak, ostras, zer da bizitza, nor naiz. Eta hori da, erretiroan egin zenutena, eta gero orain ere kurtsoak edo ikasturteak bukatzen ari dituzu. Bai. Eta zer da ikasturte batetan edo tailerretan egiten duzuna? Bueno, tailerretan egiten dena da, lehenengo aldiz, meditazio mota batzuk ikasi, nolakoak diren, ikasi bakarrik egiten da meditatzen, hori hola da. Bigarren, ikusi nola funtzionatzen dugun, berez, nola funtzionatzen dugu barruan, zertaz aigea, nola da gure burua gorputza, zertaz aigea hemen. Gero, konturatzen zea, kanpoko gauzak nola afektatzen dizuen. Noraino zaudezu estresatuta kanpoko harremana, ze kanpoan daukezun harremanaren arabera. Urrengo fasea izaten da, guzti hau segun jendeak zenbalan egiten du, noski, bakoitzak etxean. Urrengo fasea izaten da, nola dago, nik ikusi naiz, ikusten dut nola gizarteak nola eragin egiten dago, eta nola dago mundua, eta beste hori nola dago, eta beste hori nola dago. Eta azken fasea izaten da normalean, konturatzea denak sufritzen ari garela. Eta ea guztion artean hobeto eraman dezakegu. Hor agertzen da konpasioa, eta agertzen da on egitea besteei. Niri ondo egiten bani banaiz, besteei ere on egin. Edo ezin da besteei on egin, eta niri ez egin, hor gauzak agertzen dira, galderak agertzen dira ez. Azkenean mindfulnessa ez da terapia ohiko bat olako ez dakite zeten. Hau di estrategia, hau di herramientak ez, hau da bizitza erabat. Bizitza, honek bizitza alda dezake, zure ikuspuntua ez. Bai, filosofia ez, edo portaera, ideia. Bai. Eta ere antzematen duzu adibidez kurtsoa hasi duen norbaitengan hori, portatzeko era edo... Dexente ikusten da. Nik esango nizuke, behitu, lau jende mota agertzen da. Bat, agertzen da, eta hau ez dekoan nirekin, ez dut nahi egin, alde egin du. Beste bat, ze interesgarria, ze ondo pasatzen dut hemen, 2 ordu, nire zaz, klaro, bizitzan dauken lio asko eta honeatortzen ez da, ze ondo pasatzen dut, bale, horrek lana itxian gutxi. Beste atortzen da, eta esaten du, dena, bai, oso interesgarria, apuntatu dena, orain ez dauket denbora asko eta egingo du lana udana, ez du lan egin, nada. Eta gero dago lan egiten duenak. Astero lan egin duenak, egunero lan egin duenak. Eta bukatzen du kursua begiratzen dizu eta esaten dizu, hau interesgarria da, hau oso ondoen, jende asko laguntzen duzu, jende asko klak bat egin diozu, minon asko, egongo die, ehundiko 20-30 lana egin dutenak, 8-10 astetan lana egin dute. Eta lan egiten duenak, nik esango nuke nun 90% onurak ikustitu alde guztitatik. Alde guztitatik. Eta ez da bakarrik igual mindfulnessa oso interesgarria delako, baizik eta hain gaizki bizi gara. Eta jende honean kursoeta tortzen da sufrimenduarekin. Jende asko sufritzen du. Ematen du ez eta sufritzen du. Normala bizitzen da nien sufritzen du. Eta mindfulnessak ematen dio erramiente, eta lan egiten dueneak, esaten du, eskerrik asko. Gaur goizean bukatu du talde bat. Eta bazion emakume bat prestatzen oposaketak. Eta dira hemendik gutxira, 2 aste, 3 aste, edo hezkuntzako oposaketak. Astenetan uste dut. Ez dakit. Eta esan zen, hau erabaki nun zen, ni oso orduri jartzen naiz, egin ditun lehengo batzuk eta txuri gelditu nintzen, eta bukatu dut, oso posi. Esaten, eskerrik asko. Beste pake batekin, pertsona bat horrakoa, beha esatea, gainditzen balin badut ondo, eta ez balin badut gainditzen, para ondo ere. Ez du esaten logikoki, sentitzen du, eta horrek ematen dio, lasaitasun bat, pake bat, azterketa egunean, horra horrean jartzeko, oso, gauza batzuk nahi, oso, leku honetan egotea oso pozgarria da. Mindfulness kursoak ematen eta ikusten badagoela jende batzuei laguntza handia hartu dutela. Oso ederra da, oso.
Bai, zuretzat ere, zure ongizatean besteengan ikustea. Oso, poza. Baina, sarreran esan dut, azkenean etengabeko ikasgaia dela, hor zuk ere aipatu egin duzu, udan zehar etxeko lana eskatzen duelako eta etxerako lana, eta ere zure kasuan beti irakurtzen zabiltza, mindfulnessi buruz, eta bar. Gutxiago, denborakin gutxiago. Jardunaldietara joaten zara, ere? Bai, esaten dizut honekin, praktikatu behar da. Osea, hasiera batean adibidez nik irakurtzen bat edo bestea protokolo hau eta denbora egin, hemen praktika da. Baina bai egia da, ari naizela, Dexente Wilber estatu batuetako psikologo eta meditadore bat, oso planteamendu oso interesgarriak ari dela egiten gizarte honetako, momentu historiko honetako planteamenduak. Nola kokatu pasa ditugun gauzak, gauden gauzak eta etorkizunean egin daiteken gauzak. Eta oso interesgarria da, zeren berak egiten duena da alde batetik psikologia del desarrollo daramago 100 urte edo autore asko jundirela eta plazea dutu dute, da como el madurar, hau da, gizakiaren ze faseak pasatzen ditu haunditze honetan, eta horrek lotzen du meditazioarekin eta con el despertar, bi gauza ezberdinak direla. Lehen batuta zeuden, ezkenik igual eta honek egin ditu planteamendu oso interesgarriak ulertzeko bi horiek eta nola uztartzen diran, Bat da el despertar edo el camino... Esnatzea, bai. Esnatzea, garatzea, el camino de la iluminación edo ez dakit, meditadoreak egiten duten bidea, eta beste gauza bada gizarteak eta gizakiak egiten duen bidea handitzeko, maduratzeko edo, txikitatik jaiotzen garen bezala, eta hil egingo gara, 80 urtekin edo, Eta hor prozeso badago. Gauza bera, prozesoak daude, gizarteak prozesoak ditu. Ezberdin duela feudalismoan duela 500 urte geunden lekuan, edo gaur egun gauden lekuan, gizarteak ere fase batzuetan mugitu egiten da. Eta bi kontzeptu hauek uztartzen ditu eta oso interesgarria da enfokatzeko nonuz goaz. Gizaki bezala, nonuz goaz. Eta horrei, irakurtzen nahi naiz, sakonki sartzen mundu hortan. Ez da ere hainbeste... Psikologoa da, ez? Bai, psikologoa da. Ez da ere hainbeste meditazioa, zer meditazioa zuk daukezunean ni bezala bide batzuk dituzu batik, asuntoa da meditatzea. Baita ere esango dizut, astero nik Donostira joten naizela, hango maixu batekin, meditadore batekin, eta psikologoare bai. Eta orduan, kontzeptu asko, ekialdetik datozen kontzeptu asko, aztertzen ditu, prozesoak, meditazioa oso aztertuta dago. 2500 urtetan Buda izanetik honea, daude liburuak eta daude, eta ez nizuk esango, gauza asko oso garrantzitsuenak daude idatzita duela 1000 urte edo 2000 urte, nola da gure buruaren prozesoa, buru gorputza prozesoa esnatze honetan, garatze honetan. Hor dago, Eta orduan interesgarria. Bai, klaro. Gauza berriak ikasten ari dituzu, nahiz eta honetan sartuta zabiltzan urte asko, beti gauza berriak ikasteko lekua dago. Beti, gainera gauzak ikasten duzu zure kapazitatearen heinean. Zuk handitzen balin bazara, gauza berberak beste ikuspuntu bat. Mindfulnessen daude hitz asko. Hitza, adibidez, onarpen hitza. Onarpen hitza, nik duela 5 urte, eta gaur egun ulertzen dudanean, onarpen esaten dudana ezberdin da, eta hitza berbera da. Hau gertatzen zaigu asko hizkuntzarekin eta logikarekin. Bai, eta gero eta zenbat eta ezagupen eta esperientzia gehiago izanez, beti konnotazio ezberdinak eman aldizkiozu. Bai, hala da. Bai, gertatzen da ere pelikulekin, ez da berdin ikustea pelikula bat, orain dela ez dakitzen bat urte, gero berri ikusten baldin baduzu, agian konturatzen zara gauza ezberdinetan. Bai. Pelikula berbera da. Bai, hala da. Eta hori gurekin. Gure burua gorputzarekin.
Orduan, gertatzen dena da asko, batzutan esaten dugu, bai bineon zer da? Osea, zuk hori da, ez? Zuk irakurtzen duzu mindfulness liburu bat, eta esaten duzu, ja badaki zer da mindfulnessa, ez? Zuk egiten duzu kurso bat, 10 astekoa edo 8 astekoa mindfulnessena, eta bukatzen duzu, eta orduan galdetuko nizuke, zer, lehen ulertu altzen nire ez, eta esaten duzu, beste gauza da, ja esperientziala da. Nik esperimentatu egin dut hau. Mindfulness esperientziala da, hola, esperimentatu behar da, egin behar da, ez da irakurtzeko gauza bat. Nahiz eta irakurtzeak laguntzen dizu, noski. Baina esperimentatuta gero, Orduan hori ikasturtea orain bat bukatu egin duzu gaur, esan duzu gaur edo atzo? Gaur goizean, bai. Eta orain irailean berriak hasiko dira edo urrian edo noiz? Bai, irailean hortik albiliko ezaki, erdia bukaeran, bai, berriak hasiko dira, eta normalean 3 talde montatzen ditut, 2 arratsaldez eta bat goizez, baita ere jendeak txandaka dabilen lanean jendeak alizateko, goiz arratsalde ibili, hori da normalean egiten dudana. Eta gaina normalean irailean betetzen dira, nik uste dute jendeak udalan esaten, bueno, kurso hasiko dut eta beste bizitza lortuko dut. Bai. Eta irailean denak doaz, bai. Bai, urte berria dela esaten dut. Bai, kurso berria, urte berria, bai, hori da. Eta apuntatzeko irailean bertan edo orain aldez aurretik? Hombre, nik beti deitzen didan jendeak, beti listetan sartzen dut, eta gero mailak botatzen ditut irailean, eta hor jendea apuntatzen da. Ez, baina edozein ditzen, zu kursoak eta dituzu, bai, eman zure izena eta zure maila, eta nik ja listetan sartzen zaitut, eta... Gainera, aurrekoan aipatu genuen, baina lokal berria estreinatuko duzue. Bai, ez irailean, baina kursoan zehar espero dugu estrenatzea, lokal berria, bai, baraka bat montatuko dugu hemen, baraka da Donostiko zentro bat, oso jantzita, oso zarra diot, 21 urte ditut, eta mindfulnessen eta meditazioan arloan oso ezaguna da, gainera Espainia munduan, o Espainia aro... Espainia? Estatu mailan, bai, hori da. Eta hemen montatuko dugu, bai, baraka. Igual arrotxa nik uste dut izango dela, euskalo, ez dakigu, baina... Zuk ere hor formatu zinen, ez? Bai, nik hor formatu nintzen, bai. Lehen esan dut nola juten naiz Donostira, ara juten naiz, bai. Zentro berezia da, zeren zupentsa 20 urte daramate eta dira psikologak eta meditadoreak. Mindfulnessek dauzkan 2 parametro, 2 area horiek, ez? Eta hementxe daude, duela 20 urte hasiak ziren, eta maisua gaina darama 30 bat urte meditatzen, 2 pasara meditatzen du, eta gainera dauke transmisioa pasata. Hori, ekialdean esan nahi du, badagoela maisu bat, berari maisu bezala onartu duela, edo ez? Osea, urte asko egon eta gero noski. Orduan, oso interesgarria da, Fernando Barnuez da, oso interesgarria da, zeren bera gaina zientifikoa da. Eta orduan ez du, gerta daiteke mundu honetan gauza bat gertatzen da, ez? Meditazio munduan. Badagoela eskolak daude, eta orduan eskola bakoitzak, hau da egia, hau da nerea, hau da egia, hau da honena, hau da... Eta Fernando bera zientifikoa da, eta beti ikertu egin du asko, ikertu. Orduan gauzak ez ditu planteatzen, hau egia da, hau txarra, baiz, eta behitu, eskola honek, hola egiten du, eskola honek, hola egiten du, eta aztertzen ditu, eta ikusten ditu ezberdintasunak, ez? Eta gure mentalitatea bezala, ez occidentala, eta oso on egiten digu, eta jakinduri asko dauke, bai. Orduan, baraka bat hemen Iruñean. Hoi da, baraka. Izen nahi du, nola zan? Uste dut dela arabiarra da, izena baraka eta esan nahi du... Ez barakaldo. Ez. Esan nahi du denak elkarrekin edo poza elkarrekin, algo zerbait uste dut zara, bai. Oso ongi. Eta orain ere, lehen aipatu egin duzu ere praktikara eramatearen garrantzia, mindfulnessa. Eta beti bezala ariketatxoak ekarri dituzu, ez? Hoixe da. Hengo jugu, 3 bat ariketa. Primeran eta horrekin utziko zaituztegu. Bale, eskerrik asko. Gero arte. Gero arte.